Trust. Kaixo, aspaldikok eta ongi etorri kulturzazteko beste saio batera. Ilargi berriak laguzaren ondoan. La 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 la. Eta urte berri on guztioi eta, bueno, mentxega gara beste jabeten batez. Beste gonbiatu batekin sola zaldea egiteko prest. Bueno, eta gaur, zer izango dugu, gaur musikali bat, musikalia, bueno, bai, berria izango dugu, pasain urtean diska ateraztena eta bera da usuek ere jeta. Abenduan joarrekin egon ginenean aitortu nintzen musikariak etortzen dirirenean bere letraka aztertuko dugu eta, bueno, lehena izango da usuek jeta, ea zemu zauzartzen da nire galderak erantzutea. Beraz, eseri lasai, sofan, kaldean, goxo, eta goaz aurrera. Beteko hirugarren igandean, iluntzeko 9:00 Kulturzast. Bibegi bilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, eldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Goizeko eguzki izpiberotan, besarkana zazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Giharrak zerrakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo du. Nora izaibar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu nahi alduzu. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, Beraz, zumarra da. Begiradekin hitz egin
Zumarrako lehen auzokina. Erra dela hemen esnatzea, ez ezagun baztu. Bueno, eta bera hemen daukagu. Uxue Kerketa, Gabon. Gabon, gorka, kaixo. Gustazezu auzokina? Bai, asko. Bueno, zein da Uxue Kerketa? Nola definituko zeuke zure burua? Bueno, entxe bertan definituko nuke Uxue sortzaile bezala, 26 urteko emakume sortzaile bat bezala, duela hilabete batzuk bere lehen diska kaleratu dona, amaiera izenekoa, eta bueno, hor dabi loain pixkat bizirauten, musika mundu hortan pixkat. Ezagutzen zaitutugu Trikitixa eta Panderotik. Nola goratzen duzu Trikitixako txapelketak eta bidaiak eta... Bueno, egia esan, badia oroitzapenen hor gelditzen dian bizipenak eta nik uste balio izan diatela oio guztik gaur egun naizena ere, sortu alizateko edo izateko, ez? Esperientzia lortu dut Trikitixan baitan eta pila bat gauza ikasi ditut eta zorionez gaur egun Baionak eta Baitxarrak hartu eta saiatzen naiz gaur egun eroso egoten naizen musika momentu horietan eta aurreko guzti horrek lagundu izan dit gaurkotasun horretan eroso egoten. Jarraitzen dezu Trikitixa eta Pandero jotzen o... Bai, noski. Bai, ez? Bai, irakaslean ez gaina, beraz. Nola ez? Eta zure ikasleak zer musportatzen dire zurekin? Oso ondo, oso ikasle jatorra dia denak. Ez dute asko jotzen, esan behar daitegia hori da, baina oso jatorra dia eta egia esan errezten dute ikaskuntza prozesua beraiekin erresa izaten, ez? Bueno, Trikitixa eta Pandero eta gero gitarra, gitarrakin hasi zinean. Bai, 15 bat urtekin edo izango zen, Zer gitarra... Bueno, zer gitarra mota da, o... Ni hasi nintzen, hasi nintzanen gitarra espainola batekin hasi nintzen, talde bat geneukan, musika talde bat geneukan, eta... nola zan? Katekesist deitzen zan. Gaina, hemen ataunen gaude eta ataunen jotako gea, hemen, duela, ez dakitzen, 10 urteo izango diego, Hostia, katekesist, dia da. Bai. Eta hori, lehenengo gitarra bat izan zen, hartu nona, hori taldekide batek gitarra jotze zon, eta joneia bestea beti gane gustau izan zait orduan, gitarra eta kantuan arteko lotura hori ikusten non, izan zitekela bide bat, eta hasi nintzen, hasieran autodidakta ezela, ez? Akorde batzuk ikasi nitun, eta lau akordekin abesti guzti jotzeko gain nintzela uste nun. Baina, pixkat aurreago gitarra bat oparitu ziaten, eta horra hasi nintzen, lau akorde horiekin, pixkat bertsiok abesten, eta, ez dakit, duela, ez dakit oso ondo esaten, konkretuki ze egun edo ze urte izan zen, baina hasi nintzen pixkat nire kantak sortzen eta duela denbora bat, ez denbora hain luze bat, gitarrako klase jasotzen hasi naiz, por fin. Eta orain nahi naiz ikasten, benetan... Zer izan zan zure irakaslea? Ez? Gitarra beti autodidakta ikasiet. De hecho, diskoa grabatu arte, ez dut jaso gitarra klaseik. Eta diskoa grabauta gero diskoa entzunun, eta jabanekin matrikulatu nintzen maiatzen, baina esanon, oixue behar dituzu gitarrako klasek eta hasi naiz. Behingoz.
Ni gogoratzen ez dakit ze urtea zen. Bueno, hainbeste urte ez dira. ETV-ko lehiaketa baten part hartu zen, no? Bai, igual ja, la urte izan daike, la urte betekoitu aurten izan daike, bai. Bai, gaztea maketa lehiaketan, ez maketa ez, bertxio lehiaketan, nola ditze, cover lehiaketa. Cover lehiaketa, egia da. Bertan parte hartu nun, eta, bueno, hori ere izan zen, justo, ez dakite, hau nik uste martxoa, pirila, maiatzalden izan zala? Bai, justo aurreko urteko iraien pianoa ikasten hasi nintzen, eta ikusi non aukera hori, ni beti oso koberzalea izan naiz, eta orduan, ikusi non aukera, nire pianoko irakaslea esan nion, aukeran bat oso zeon, abestia eraman nionik, begiratu genuen abestia, eta esan zian, venga, rain zure esku daudena. Eta bai, bertan parte hartu nun. Bai, Gasteizen uste dut izan zala? Bai, izan zan Gasteizen lehen, ezakit zer izan zan egia, esan hortik klasifikatze ginean gero batzuk finalea. Eta zortez, gustau zitzaier eta aukera aukin nun finalea juteko. Bueno, etorkunez zure musika eskolako garaietara, ze musika eskolan ordu asko pasaitu zuerez, sekundinoz laura musika eskolan. Bai, egia esan, bai. Zakiz urtekin hasi nintzen juten musika hizkuntzara, esango nuke, 8-7 urtekin, antxe pasatze genituen ordutxo batzu, gero trikiakin, panderoakin, trikitixa taldeakin baita, eta gero ja urtetxo batzu beran dugu musika taldeakin ere ez, hanen saiatze gero, eta bai, egia esan ordu asko pasaitutan, eta, horitzapen polita dauzkat. Bai, gainera, handi beti, ez dakit beste herriko musika eskolako geratuko da, bentzaz sekundena la musika eskolatik, aterera dira altzeronak eta musika taldeak. Beitu, fondotik entzuten nahi da, naskerren, naizen, ezakit nola esaten, naizen guzti hau zuri zor dizut, edo, naizen honen zati bat. Nik uste, naizen honen zati bat, literal, zor diedala, noskin ere irakasle izan dianai, eta gehien bat, gaur egun ez dago gure arten zoritxarrez duela urte batzuk juntzitza egun, eta nik usteet Josek lan handia itezula musika eskolan taldeak sortzeko, jendeari berak zeukan pasio hori ez, transmititzeko, eta nik uste lortu zola nerekin bintzat bai, eta hemen txigaude gaur egun. Bai. Pasain urtean, disko bat atea zenun, nola izan zen prozesua, ideiak, melodiak, zer sartu? Karlo, disko egiteko erain, ulir kontuan hartu bardan lehenago. Bai, egia da kantak sortzen hasi nintzanen nik ez nekila, pasadan urteko urrin, diskat kaleratzeko aukera aukiko nonik ez. Azkenen zuk idazten dituzu kantak eta ez baldin badituzu idazten kantak zerbaitetarako, bertan gelditzen dira, helburu jakin batekin ez baldin baude sortuta, kantak horralditu zeuki, baina duela 3 urte, 2 urte terdila, kanta batzuk ikusi nitu nor bazeukatela zerbait, eta sanon igual zein dezaket egon nintzen kantak pixka lantzen, kanta berrik etorri zian baita, eta 2008 lauko, claro, eski ya duela
bi urte, 2026 gaude, ja. 2024ko urte bukaeran, ja pixkat kantek lortu zuten izatea kanta forma zeukaten ja, melodia zeukaten egitura bat, beraz, bueno, kontaktun jarri nintzen diskoan grabatu zuten pertsonekin, eta bueno, hortik hasi izan pixka ja dena lotzen, eta dena sortzen, poliki. Grabatzeko garaian zalantza asko zenun, duda asko? Denbora guztin. Bai, Bai, azkenen, ezakit, lehen aldia zan estudio baten nire lan bat grabatzen, claro, inoiz aurretik olako zerbaitin gabe eta kanta guztik zurek dia, zuk daukazu responsabilidade guztia komila artean esan da, orduan momentu askotan pentsatzen nuen abula, ez naiz aiondo, baina bueno, zorionez grabatzen egon ginen lekuan Einautek lasaitasunez hartu zon, niri ere hori transmititu zian, eta ingo momentun ez nintzen sentitu epaitua, oso eroso sentitu nintzen, eta orduan alde horretatik, izan zen hori niretzako lasaitasun puntu bat. Gero, behin kantak eginda, grabatuta, zen izan zen urrengo pausua? Diskan esatez, grabatuta diskan. Bai. Ba, bueno, gero ja kanta grabatu eta gero Einautek estudion masterizatu inzitun, mezklak inzitun eta masterizatu, eta gero guia jarri ginen pixkat irudiari forma bat ematen bezala, argazkik atera genitun, Andoni Klabo atera zizkian. Andoni Klabo, barkatu noni, diska hori zabaldu, bueno, irakurri nonen, pentsatu non, Andoni, ezautzen Andoni, alber argazkila biazanen. Egia da. Bai, bere lan batzuk ikusitan euzkan aurretik eta gustatzen zitzaian asko, bere irudik ze transmititzen ziaten ez, eta esan hon, behitu ze ondo, herrikoa da. Ez dut zautzen. Andoni, nola ez dut gorka, bai? Andoni, nik uste bai, ez ezagutuko ezu? Bai, abizenatik ez? Bueno, gero, esango izuzen dan. Eta, bueno, pixkat, hori hasi gina, atera genitun argazki batzuk, eta gero berak, diskonek dauka ere, garrantzi polit bat ze dauka, irudiak ere dauka zentzu asko bezala, ez? Asmatu zon pila bat, ezakit, nik nola imaginatuko nuken diska, ez? Eta indo gelditu dain polita, kolorek ere, diseinua nola gelditu dan, nik usteet, jakin dola oso ondo transmititzen kanten bidez, dago hori ere irudian bidez transmititzen horia. Batzutan, oaintze erakusten haitzen argazkia, esaten dut, batzutan herriko jendez dezagutzen eta bapatean desguituet argazkilaria da. Claro, artean bidez ezagutzen dira artista asko. Bai. Bueno, atzeran ditu bat egingo dugu, karo, gero aztertuko dugu
Baita, karo, orain aipatu zu argazkiak eta gero galdera baten aztertuko dugu hori dana eta letrak eta dana. Baino, ekarri dirazu Silvio, bai horitzen. Bai, Silvio Rodríguez. Zergatik Silvio Rodríguez? Egia esan ez da, sarritan entzuten duten artista, osea, sarritan bere kantak entzuten dituten artista bat, ez? Baina badauka hor kanta bat, gitarra eta hotxez grabatuta aukana, ojala dana, da, inoiz aspertze ez diten kanta bat. Osea, entzuten dut eta eramaten dit numaitea, ez? Badauka baita zerbait berezia, pertsona batik kantatu nion kanta hau ere, orduan, nahi eramaten ditolako espazio batea gustatzen zaitena pila bat, eta entzuten duten bakoitzen da, como, venga beste behin, eta naiteke hor buklen entzuten. Orduan, kantu hau, berseatu duzuko bere baten edo? Publikoki esan nahi dezu. Bai, ez, publikoki ez. Nere mobilen daude, kanta horren, 8 cover bertxio. Bai, egunen baten igual bazakit. Igoko ituten edo ez, bai. Ba, entzuko dugu, gainera Silvio Rodríguez hemen Euskal Herrian oso jende askori gustatzen zaio, eta, bai, ba, entzuko dugu. Ojalá. Ojalá que las hojas no te toquen el cuerpo cuando caigan, para que no las puedas convertir en cristal. Ojalá que la lluvia deje de ser milagro que baja por tu cuerpo. Ojalá que la luna pueda salir sin ti. Ojalá que la tierra no te bese los pasos. Ojalá se te acabe la mirada constante, la palabra precisa, la sonrisa perfecta. Ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve. Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones. Ojalá que la aurora no dé gritos que caigan en mi espalda. Ojalá que tu nombre se le olvide a esa voz. Ojalá las paredes no retengan tu ruido de camino cansado. Ojalá que el deseo se vaya atrás de ti. A tu viejo gobierno de difuntos y flores. Ojalá se te acabe la mirada constante, la palabra precisa, la sonrisa perfecta. Ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve. Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones. Ojalá pase algo que te borre de pronto, una luz cegadora, un disparo de nieve. Ojalá por lo menos que me lleve la muerte, para no verte tanto, para no verte siempre, en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones.
Bueno, eta, klar, kontzertu batzuk eman dituzu, bueno, batzuk zu eta pianista, eta gero ni galdunon taldekoa. Jai. Baina, bueno, pianokoa, pentsatu talde bat azateko eta jendea aukeratzeko garaien aukeraketa bat behar da. Bai, noski. Pentsatu behar dezu lehenengo zure musikak ze sonoritate nahi duen, bai. Ez? Nahi dezun zure musikan egotea ze sonoritate. Orduan, bueno, pentsatu behar dezu nahi dezun gitarra akustiko bat, gitarra elektriko bat, baju bat, teklatu bat, perkusioa, bai, orduan, dena jumartzea pentsatzen, orduan, nik zorionez nahiko argi naukan, hasieratik ze instrumentazio nahi nunez, banekin sinpletasun batetik sortutako musika zala eta ari horretatik jarraitu nahi nola, sinpletasun batetik bai, soinu organikok bilau nahi nitun, errezak entzuteko eta garbik ez, prozesau gabeko soinuk. Orduan, bueno, aukerak eta egin nun ze pertsonek nahi nun parte hartzea diskan, eta zorionez lehenengo aukera horiek baiezkoa esan ziaten eta lehenengo aukera horiekin euki eta aukera grabatzeko, eta gero ere, zuk esan bezala, azken, bueno, aurkezpen kontzertua egin genunean talde guztiakin, beraiek ere jo zuten, eta niretzako opari bat izan da beraiek esatea baietz, eta orain hemen egotean erekin. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen soineko urdin batekin zukitzegin. Bueno, eta diskan, ja, hemendik kamenera diskan sartuko gea, Bueno, diskan bertan, asko gustatu zait, liburuzka hartu eta argazki diferentetan, emozio diferentea daude, zupozik, katola, lazetasuna. Nola pixaukido diskan zure emozioak? Hombre, nik uste, euneko eunean, eukidola pixua, ez? Bai. Azkenen, bueno, nire kasuan sortzen dut, behar bate, emozionaldeko behar bat daukatelako hor, egunero dauzkaten sentimendu horiek nire kantetan daude, ez? Orduan, kantak dira oso pertsonalak, oso intimok, eta eske emoziok ikusten dira, ezakit, tristura egon daiteke, dago postasuna ere, gero dago alde melankoliko bat, maitasunezko bat, orduan hori. Gainera, argazkitan notatzen da kolorea, ez? Kolore asko argazia dira bentzat. Bai, egia da, junginala hotza urtetik gora, bai, leku zoragarri batean, nik ez nun ezagutzen, eta Andonik esan zian, wow, jo da hor leku bat, eta egia da kolorek bertan ere ziala berdea zen dana, oso kolore, egiazko kolore batzuk bezala zian, ez? Eta orduan gero ere pixkat ere jantzi ezberdinak eraman genitun, pixkat ere bilatzeko ezakit, Jesus, etorriko zait, irudi kolore ezberdinak, ez? Eta nik uste diskan badaudela
irudi hoiek, osea, kolore hoiek nabarmentzen diala, ez? Badago berdetik, badoa pixkat marroira, gero marroietik pixka beltzera, eta bueno, gero kontraportada hori da, de repente, pum, gorria. Bai, ez dakit, nik hasieran egia da, ez neukala buruan kolore eta irudian inguruko olako ezer garbirik, ez? Ez neukaren zer, baina egia da Andonikin pixkat hitz egiten eta gero argazkik ateratzen nahi ginanen, atera genitunen ere, berak ja ikuste zula, ez? Kolorea nundik zijon, irudia ere nundik, ordu hori. Zer egongo tezaren, zu amesten benetan. Entzuten erean kanta kantarako bat, Ama. Bai. Eta zure ama lantzari ezkenetan. Ez. Mundu guzti berdila galdetzen bai, baina. Ni petzatzen, no? Hitz egiten du pixkat, nola bizitza honen gora bera guzti hauetan, nola pertsona bat izan daiteken, pertsona batek nola hartu zaitzaken ama bat bezala, ez? Zaindu, pertsona batek zaindu alzaitu, zure ama izango balitz bezala, ordu pixkat hortik idatzi, non ez, bueno, bai, parte baten ere izan daiteke nire amari idatzitako zerbait, baina ez esplizituki berari idatzia. Diskontan, bueno, letras zerezkoa dira, ez dakit, dena dira amodiozkoak, bueno, ez dira, a ver, eske oso abstraktua da maitasuna, ez? Zerri deitzen diogu maitasuna, osea, zakit niretzako maitasuna eske da jutea hondartzara eta itsasoa ikustea, eske hori bada baita, ez? Orduan hori bada bai, badago hortik idatzita maitasunetik, ez? Bai egia da kanta batzuk daudela idatzita maitasun mota ezberdinei, ez? Kanta baten adibidez maitasunari kantan badago idatzita pertsona batek beste pertsona bati esango lioken horretan, ez? Ez diot nik maitasun bati idatzi, beste kanpo maitasun bati idatziko balu bezala dago idatzita. Gero ez dakit, badibidez zakit, ez amaiera sabarro bai ez, adibidez Lore Beltz, esango nuke dago idatzita maitasun batetik nire pertsonara, osea, ez dakit, oso irikia bezala da. Loretako
xuxurlatzen didazu. Bueno, eta hau, guratekoa, hau bai sakona, Ai, bai. Bai, hau igual izan daiteke bai, dagon sakonena, ez? Bai. Eta gaia, oso kuriosoa ze dago idatzita gau bateko harreman motz horren arira, ez? Ez uneuki ez da... Rollo bat. Bai. Bai, ezakit, dago idatzita 24 orduan jo gutxigo gertatu zen zerbaiti. Hala. Eta, bai, eta gelditu, gogoratzen naiz, idatzi nun kanta, hola, osea, melodia ez da ezer aldatu, ez dago ezer, egia pianoan, Joseba, dago lanei laguntzen, eta berak bai egin ditu moldaketa batzuk, baina melodia eta guztia, osea, lehenengo eguneko bideo bat erakutsiko banizu hain, tonoa eta dena, esango nuke berdina dala, eta bai, gelditu da horrola, pun, idatzi eta hortxe gelditu zen hola. Bai. Batzutan horti, bapateko historiak zeitu namaitzen dira. Bai, eta bueno, ez dakit, nik gauza polit bezala jaso non hemen kantu hontan, momentun atera zitzaian, eta jo, ez dakit kantatzen deten, eta entzuten deten bakoitzen, jo, horretxapen polit badaukat, ez? Orduan, zerbait polit bezala hartzen dut kanta honik. Bueno, ondo. Goazurrengo abestiarekin. Hau, ematen du, hau jarrari duzuek ere jetaren dizka, baina aztertzeri gara letek eta asko gustatzen nahi zai. Bai. Ze ondo potzen nahi. Bai. Urrengoa, bueno, beste elkarnara entzungo dugu, ez? Claro, hori aurre dago. Baina hau, polita da, ez? Idoia Azurmendirekin. Bai, bueno, Idoia ezagutzen un aurretik, nire lagun bate berekin talde bat eukizon. Bai, ezagutzen dugu. Ertzak. Bai, berekin egontzan, eta, bueno, gero ere, zakit, saretan ere, igual coverren bat igota, eta, bueno, ez ginen ezagutzen asko, baina, jo, kanta idatzin honen esanon, egon goza super guai, super guai, Idoiak parte hartzea kantontan, ze gaina jodak kanta bat, idatzin hon olako momentu asarre baten bezala, ez? Lore beltza ni naiz, kasu honetan. Eta esaten, ez diate usten ni izaten, bale, ja. Eta esan, jo bat zepolita, Idoiak hemen parte hartzea, eta idatzi nion. Eta bere bizi lanpeitu horretan, aterazun tarte bat diska honetan ahotsa jartzeko, eta super opari bat niretzako. Eta hemen txentzuten dezute, bai, aizate.
ze polita gelditzen da pianoa, Bai, eske zoragarria, Bai, jazten du pila bat. Bai, ematen dio, gaina presentzia asko auka diska honetan teklatuak, orduan oso gai dago. No, ezagutu zenu? Ba, Beñat da bera, Beñatek nerekin ikasi zuen, magisteritza, Bilbon, eta bueno, azken urtean musika irakasle izateko aipamena bertan klasen batera tokatu zitzaigun, eta bueno, egon zean momentu batzuk entzun alizan una bera teklatua jotzen, eta beti pentsau izan de, ke jotzen do, zaki sentsibilidade berezi badauka ez, eta diska grabatu baino lehen, eske, Gorka justotena dator, eske, kanta hau izan zen, lehen kanta idatzi nuna, diskan dagona, nik ez nekin honek gero diska baten bukatuko zonik, baina hau izango zen 2023 edo bukaeran. Izen buruara. Hori da, 2023 bukaeran izango zen, Beñat idatzi nion, esan nion, kanta badaukat, lehen kanta izan zen teklatuekin konposatu nona, eta berari esan nion, gustatuko litzaiak zerbait itea, ezakize, bera bializizkean borradore batzuk, ezakize, eta hor gelditu zen, eta baitu, bera grabatu zen gero, diskan. Bueno, izenburu horrekin zer zain zu? A ber, zer uste dezu? Oinik zurik noizuz galdera. Izenbura politara, nor bidatzu zuen 2023koa. Uste zu bidatzu zen, nola? Ni ez behintzat. Bai, a ber, asko, 2023 izan zen, oso urte potentea, ez? Gauza asko pasazian, aldaketa asko egon zian, buruak ere buelta asko eman zitun, eta bueno, pixkat, horri datzitako kanta bada, ez? Ze ez nuen ulertzen, bueno, a ber, badakit inorrik ez digula, bueno, badakit, baina ez dakit, inorrik ez digula bizitza idazten, igual bai, igual ez dakigu, igual norbait kontrolatzen nahi zaigu hor beste paraversor, universo paralelo batetik, ez dakigu, baina bueno, nik uste ez, baina bueno, pixka tortik doa ez, esaten, joer, dana, urte berdinen, dana gertau behar daola. Egia da 365 dauzkala urteak, baina, begiratzen jartzezea eta esatezu, dena batea. Bai, batzutan hola tokatu zaten die. Bai, eta kasu honetan tokau zan, eta zorionez, oain entzuten dut kanta, eta esaten, ze ondo dena, obera juntzala, egon dia baita berriz hor bueltatzen zaituztenak esatezula 2023 hau gertatzen, baina bueno, hain ere ez, baina polita jasotzea ez, ezakit hain gora geratxoa izan da urte bat, bueno, kanta baten bezala motz gelditzen da kanta bat, urrek urtea obet izango den esperantzakin, esperoarekin. Bai, ezakit, nik uste hori ere norberan esku dagoela, ez? Geroz eta obegok jutea izaten urtek, ez? Baina batzutan bizitzak esateizu ez eta ezin da, zukin dezakezu aldezun dena, baina ezin bada, ezin da. Eta listo, zozegatik izaten daola, zozegatik gertatzen dira gauzak. Bai. Nola da, gogor bizio esaten duen bezala. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude. Bai. Bueno, eta orain jarriko dugun abestia, entzun duen lehenengo aldia zanon, ze abesti ederra, ze abesti polita, eta diskako nire bigarren favorita. Ai, a ver. Zein da, hau.
gainera, kantu hau, ez ditu izango egunero, baina erabekiko nire Etxeberriko melodientzako. Ze ondo. Ze azira esaten zu, etxan zaude, oso, kafe batekin, Noski. Bueno, kanta da igandeak, eta historia dago igandeak eta Janire eta zu. Bai, total. Bai, kanta hau, igande baten idatzitako kanta da. Zer dira beto idazteko igandeak edo astelena? Esango nizuke igandek, baina igandek idazteko zerbait horrela... Bueno, eske ez dakit, esan dizut oso argi igandek, baina astelenak ere izan daitezke, ze astelenetako nik astelenak ikusten ditut beti oso kolore ilunez bezala, ez? Oso ilunak, triste bezala, eta hortik ere idatzi ezakezu, baina igande bat ikusten dut etxeen argia sartze zaizu, kafe bat hartzen dezu, vinilotxo bat jartzen dezu. Bai, zaude, norbaitekin baldima zaude zoragarri, eta bakarrik ere liburutxo bat hartzen dezu, ez? Eta kanta honek bat zeukan olako, igande kutsu hori, ez? Eta, bueno, Janire, eske ez esan baizut, Janire hemen, eske ez zoragarri bere hotxa hemen. Eske opari bat, niretzako beste opari bat, diska honetan dauden bi kolaborazio hauek, osea, dia opari bat niretzako. Ezagutzen zenun Beitu Janire, osea, eske ezagutu ez, osea, bai hitz egin da agian egun ematen berekin, ze justo bere taldekide bat harri, nire taldekide bat izan da, aurreko talde baten orduan. Bai, pixkatola, bagenekin bat abestea zein ginean ez, eta ikusi nun azpeitira jo nintzen esan ezin eta Izaki Gardenak ikustean. Eta bukatu zen esan ezinen kontzertua, eta esan hon, eski Janirei esan bar diot diskan kantaz. Aurretik ja pentsautan eukan. Eta ez neukan ezer lotuta, ez? Eta esaten hon, nahiko du? Osea, esaten hon, eske ez nahi zinor, pentsauko hau. Zuek ere jeta nahi. Ez, baina berak izen bauka, osea, eta jendeak ezagutzen du, eta badara mazkila urte batzuk musikan. Eta bueno, egun hortan berekin hitz egiten egon nintzen kontzertua eta gero, eta justo jo nintzen ikustea kontzertua diskan grabatu duen gitarristakin, eta bukau genuen, eta kotxea bideen juten nahi ginela, esan egon, jazta, Janire izan bar diot, kantatzeko, eta venga, bota iozu. Eta jasoron beste baiezko bat, eta izan zen super guaia, super polita. Eta gaina aukiron, aukera berekin abesteko zuzenen, azken, pagoetan, Eukigen un kontzertun bera jozunera aurretik, eta berekin kantatzeko aukera aukinon super guai, super polita eta super eskertuta. Zein ditu bere azken golanan, ni enamoratzen nahi. Super polita, intimo, eta super, oso soinu... da oso soinu esan ezin, bere oso soinua da, baina zaki dago bilatute organikotasun bat hor, eske Janirena hotxa da igandetan entzuteko ahots bat. Bere azken diska, azkena lehenengoa eta bigarrena, osea, denak igande baten entzuteko diskak dira, bere ahotsa da, ezakit, entzundonak badaki. Bai. Hau da nire favoritoa, baina ez bakarri nirean, nik uste zumba eta urretxukoena. Zumba eta urretxukoena. Bueno, ezakit, egia da izan zela lehen kanta aterazana. Bai,
ateratzen kata eta historia guzti amaiera, eta amaiera. Claro. Bai, zakit, bazeukan energia pixka tola eta esaten, jo, lehenengo kanta gaina, eske bizkai izenburu ematen dion kanta da. Orduan, bai, badauka, hola, energia. Eta zer ikusi polit bat ere, ez? Jo, jarri nintzen pentsatzen, familin pertsona bati, nire amamari ja pixkat, hola, bere pentsamenduka izaizkio distorsionatzen, gauzak azten ditu, ezak ere oso ondo batzutan undagontz esaten don, orduan, pixkat, oain esaten don bezala lagunez dut nahi, horrela aldirazken uneak, bai, pixkat, ezakit idatzi nun pentsatzen azken aldi hoietan, ez? Ezakigu noiz izango dian azken aldik, ez? Gure amaiera noiz izango dan, eta pues kafe bat hartzea, ezakit, azken arnaz bat hartzea edo, eta ezakit esaten, joer, berak pentsatuko galbu hortan, jakingo luke esaten bere azken aldia noiz izan dan, ez? Bere amaiera. Orduan, oraindik ez aiola iritsi amaiera, baina nahi dut esan. Bai, pixkat hortik idatzita. Entzundo zura besti honek? Bai, entzun dauka. Ez da ere, ez berari ez diot kontatu hau. Ez dalako ez da oso, ez dalako bera ere konstiente ontaz, ez? Nahi dut esan. Bai. Bai, ezakit. Polita da. Bai. Ja, igual gaina, entzuten dezunen kanta ez dizu pentsatzen hortatik idatzita egon daitekela, ez beste zez ematen do. Ze oso erritmikoki ere bai da pixkat, ez hola martxosoena diskatik lore beltzekin batea. Orduan joder, zeinek esango luke amama edo amaman pentsamendu hietatik idatzitako zerbait dala, ez? Baina, bada. Oso, no? Gainera, amaiera politu eta hor pianoarekin. Gu amaiera aldera, kasualidad. Eltzen ari gea. Kontzertuak esan zu, batzuk eman dituzu. Bai. Eta orain badukezu, o bilatzen ari zara? Daukagu bat, eta gero bilatzen poliki. Ate joka hortxe gabiltza. Bai, zornotzan jotzen deu musikagaz festen. Ez musikagaz festen. Bai. Urtarrian 31 atxaldeko 8 Vintage Tabernan, talde guztia ongo gea. Osak entzuten, norbaitek etorri nahi badugu entzutea zuzenen. Super gonbidauta. Eta gero, poliki ate joka, gabiltzor, kaixo, usue naiz, kaixo, proiektu dokan. Kaixo, baitu. Bai, nik uste poliki, bain, hori, nere musika, gure esaten dut, nik nere musika idatziet, baina eske, oain, taldekidek ere, honen parte geha orduan, gure bezala sentitzen dut. Orduan, ezakit, ateratzen malimaia kontzertutxo batzuk super ondo, eta hortan gabiltza, ateratzen da, poliki. Oso ondo, eta bukatzeko, pipirritz porroz eta mani montatzen, epoita eta usue, mila esker, gure kinizatagatik. Zuri gorka, aukera emateagatik emeneoteko. Bai, ze gizazu eta nahi duzun arte. Aio, mila esker. Aio, agur.